alarma egoera eta konfinamendua eguneroko ogia bilakatu dira eskualdean. Horren aurrean, etxe-etxeko banaketa egiteari ekin diote Iza okindegiko kideek. Bueno, ba, saiatu ginen egoerari buelta ematen, eta hori, ba, seguru ere nabarmendu dugu jaitziera, ezta? Ezkenean taberna, jatetxeak eta horrelakoak ere itxita daude. Eta orduan, hori, saiatu ginen buelta ematen, gure laguntza prestatu eta hasi ginen etxe-etxeko errepartuak egiten. Ba ona polita, hori, azkenean hori ez, jendeak pozik dao, eta eskerrak emoten, denbora guztia, eta oso pozik. Baina, bueno, nabaritzen da hori egoera oso arraroa dela, jendea da hor atzea itzita eta abiatel nahi zenean ateratzen dut eskua holan esateko agur, oza, oso egoera arraroa da, ez? Baina, bueno, ba hori, ba igual adineko jendea, eta gero, ba hori, umeak dituzten gurasoek, ez? Ba igual bata dago lanean, edo ama bakarra da, edo, bueno, dela delakoa bere egoera dauka, eta bueno, ba, ezin dute, ez dute nahi, eta ba hori, zerbitzua ematen dugu, doainik, ez dugu ezer kobratzen, baina hori eskatzen dugu eskaera minimo bat, ez? Ze bestela, claro, egoten gara olbueltaka, eta izan behar da hori bidirekzional, ez? Zu arriskoan ez jartzea, ni ez da. Bai, kiloko ogiak edo kilo erdikoak, ez? Bueno, gehiago mantentzen dira, denbora gehiago, eta gero ematen dugu aukera ere zatituta. Osa, zatitzen dugu dendan, eta holan errezagoa da, hori, etzean kongelatzeko eta egunero hartzeko, ez dakit, aukera ona da.